Ze ikuspegi itzela, nik motozerra hartu ezkero, dana hautsiko zan bela, baina amaiak ez dauzpa esan, berako baingo leukela. Igual hobeto egingo nuke, min gainean ze indarra, baina artista ez naiz izatez, daukat onartu beharra, agin zorro. Emandotze daukan luzeera, daukan desarrollo eskeletikoa, eta esan dau fintasuna, oso animali fina, eta grupa oso Atal guztietan orain arte, epaimeikoak esan dute oso berdintasun handia dagoela. Bueno, musika ez da ondo entzuten, baina Jerronen hitzak uste dut baietz. Lucia Isla, que emango dio saria. Abizan daba, Euskal Herriko 3. biga.